Eskerrik asko, legebiltzarburua, egunon guztioi, sailburu, egunon. Euskal Herriak ez du hezkuntza sistema propiorik, ez naiz esateaz nekatuko, eta horregatik ezin dugu ahaztu gaur, Beskoitzen, Ipar Euskal Herrian, oraindik orain, euskarazko irakaskuntzak pairatzen dituen erasoak. Horregatik, 2023. Urtean, ezin dugu ahaztu, ez dugu ahazten, Nafarroan, Nafarroa osoan, oraindik orain, euskara ez dela ofiziala bere lurralde osoan. Eta oraindik orain, 2023. Urtean ere, guk behintzat ez dugu ahazten, oinarrizkoak diren hezkuntzaren gaineko erabakiak Madrilen eta Parisen erabakitzen dituztela. Euskal Herria Bildun, Euskal Herrirako, Euskal Herri osorako proiektu bat daukagu. Etorkizunari begiratzen dion proiektu bat. Euskal Hezkuntza Sistema Publiko burujabea da herri honentzat dugun eskaintza. Eta horregatik, Euskal Herriko hiru lurralde hauetan ireki zitzaigun aukera leioa baliatzea erabaki genuen. Herri honekiko eta hezkuntzarekiko dugun ardura eta konpromiso zintzoagatik. Legegintzaldia hasi zenetik esan genuen, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sistema agortua zegoela, eta hainbat faktorek eragiten zutela hori, jaiotzetasaren beherakadak, euskalduntzean eta euskal kulturaren transmisioan pairatzen ari garen etenaldi larria, segregazioaren betikotzea, eta honek eragiten duen ikastetxe ezberdinen arteko arrakala, gainera azpimarratuz, hau guztia euskal eskola publikoaren kaltetan datorkigula, eta horregatik ondorioztatu genuen ez gaudela ondo. Eta horregatik legegintzaldia hasiera horrekin batera hezkuntza akordioa lortzeko prozesu baten murgildu ginen. Eta behin eta berriz esan dut, inork gutxik jakin jarriko duela zalantzan, Euskal Herria Bilduren implikazioa hasieratik prozesu honetan erabatekoa izan dela. Eta bazegoen ja duela hiru urte ere, PNV eta PSren gehiengoa ziurtatua. Eta erosoagoa zitzaigun begira gelditzea oposizioan. Eta hala ere, buru belarri implikatu ginen prozesu honetan. Eta 2022ko apirilaren 7an, ilusio berri bat eman genion gure herriari. Hezkuntza akordioa lortu genuen. Aukera berri bat ireki genion gure hezkuntza sistemaren eraikuntzari. Eta atzera begiratzen badugu, gogoratuko dugu, palkoan hezkuntza eragile mordo bat genuela, ilusioa zegola gure aurpegietan, gure alderdien arteko harremanetan laudorioak besterik ez genituela entzun, eta poza zegoen nabaritzen zen gure aurpegietan. Eta gaur zein da egoera? Ba, sei legeren artean beste bat, hezkuntzakoa, tramite huts bat gobernu honentzat. Gonbidaturik ez palkoan, albiste posgarririk ez prentxan, akordiorik ez eta ilusiorik ez. Eta zintzoki dinot, beste modu batekoa irudikatzen nuelanik behintzat osoko bilkura hau. Ez dut erreparorik izan, gainera, prozesu luze guzti honetan, aitortzeko, Bildarratz sailburuari, zuzenean aitortzeko, elkarrekiko izan dugun errespetua, begirunea eta bere taldearekiko konplizitatea. Baina, irailean, izan ere, Bildarratz jauna momentu honetan eta ni neu gara bakarrak, duela hiru urtetik ona prozesu guzti hau lehengo pertsonan bizi izan dugunok, bakarrak. Legebiltzar honetan, Bildarratz sailburua eta ni. Eta irailean, hezkuntza eztabaida guztionetatik kanpoko pertsonek joko arauak aldatu zituzten. Pentsatzen dut gainera, gaur ez daudela momentu honetan hemen. Eta legea, sartu zenean parlamentu honetan, nire hautik esan nuen, legeak bazuela nahikoa elementu eztabaida parlamentarioari ekiteko, goimailako eztabaida parlamentarioari ekiteko. Eta ez da egon eztabaidarik. Ez da egon, ponentziaren prozesua antidebatea izan da. Eta Bildarratz sailburua zurekin eta zure taldearekin adostasun nahikoak bagenituen
adostasun nahikoak bagenituen iraia baino lehen, baina iraian etorri zen Urkullu lehendakaria eta esan zigun argi eta garbi. Gehiengoa bazutela PNV eta PSren artean legea adosteko eta gero Euskal Herria Bilduk etorri nahi bazuen etortzea zuela eta bildarratz mutu. Eta entzun genuen ere Andueza jauna esaten ez zuela nahi Euskal Herria Bildu lege honetan eta posten zela kontrako bozka emango geniolako eta bildarratz mutu. Eta heldu zen urriaren hirua eta PNVek eta PSek erroldatu zituzten beraien zuzenketak. Orain arte prozesu kolaboratibo bat izan zen alboratu eta Euskal Herria Bildurekin ezer komentatu barik erroldatu zituzten zuzenketa horiek eta etorri zen hizkuntza ereduak betikotzea, etorri zen monolinguismoaren apologia, etorri zen euskarafobia eta etorri zen Euskal Herria Bildu prozesu honetatik kanporatzea eta txarrena PNVek onartu zuen PSren beto hori eta bildarratz sailburua mutu. Inoiz baino agerikoagoa denean, tribuna honetan ere, euskararen alde eta euskal kulturaren transmisioaren alde indarrak bildu behar ditugula eta askoren artean akordioak behar ditugula, honen kontra egiten dutenekin lerrokatu da PNV. Ponentzia ere desproposito bat izan da. Parte hartzeaz hitz egiten denean, ponentzian ez da inungo parte hartzerik egon, ez da inungo debaterik egon, ez da inungo eztabaidarik egon. Modu positiboan eta modu eraikitzailean egin ditugun zuzenketei, monosilaboekin erantzun zaie. Eta kasurik gehienetan ezetz, eta banekien esango zela 74 zuzenketa onartu zaizkigula 146tik, bai, onartu zaizkigu zuzenketa asko jakina, baina ezke gainontzeko guztiak ere, adostasun esparru minimo baten baitan bagenituen akordatuak, eta funtsezkoak ziren lege proposamena zehazteko, eta funtsezkoak ziren lege proposamena hobetzeko, eta funtsezkoak ziren lege proposamena izan zedin hezkuntza akordioaren letra eta espiritua errespetatzen duen testu bat. Baina ez da nahi izan. Eta funtsezkoak diren gainontzeko beste 70 zuzenketa horiei ezezkoa bozkatu zaie. Hezkuntza eragileen eta Euskal Herria Bilduren zuzenketei ez esan zaie. Hezkuntza akordioan ez bezala, legearen prozesu hau desproposito bat izan da. Hezkuntza akordioarekin lortutako zubiak hautsi dira, nahita, azken momentuan PNV eta PSren arteko negoziazio utxera mugatuz. Euskal Herria Bildu hezkuntza legetik kanpo nahi izan da. Planteamendu eskluyente bat egin duzue eta hau, ez da izango ona Euskal Herria Bildurentzat, baina txarrago, ez da izango ona Euskal hezkuntzarentzat. Legea gutxiengoan biren artean bakarrik onartuko duzuelako eta hau frakaso bada gobernu honentzat. Eta hezkuntza sistemak behar duen legea adostu beharrean, PNV eta PSren gobernu salbazioa, gaur ere aitortu zaigu, hobetsi duzue hezkuntzarekin zerikusia ez duten interesak lehenetsiz. Eta nola gelditzen da hezkuntza legea? Ba, gelditzen da, en primer lugar, abriendo la puerta a la concertación universal y financiando a toda la concertada, sin límites y sin mecanismos jurídicos efectivos que lo controlen. Segundo, abre la puerta a la degradación del modelo D. Abre la puerta a un modelo D minus, prevaleciendo el derecho de las familias a elegir la lengua ante o frente a los objetivos lingüísticos marcados por ley. Y tres, se han roto todas las complicidades necesarias para poder llegar a un pacto de país en contra de la segregación. Hoy, hace 30 años, quien fuera mi irakasle en Santutxu, Tasi Orkizia, portavoz de la izquierda independentista en esta tribuna, dijo que la ley de la escuela pública vasca era una oportunidad perdida para la construcción de un sistema educativo para Euskal Herria. Y votó que no. Y hoy, 30 años después, PNV y PSE cometen el mismo error que hace 30 años, excluyendo a Euskal Herria Bildu, a la izquierda independentista y a la comunidad educativa de esta ley, y esto no es más que un fracaso de este gobierno. Honengatik,
hezkuntza akordioarekiko dugun arduragatik gaur ere, PNVek eta PSEek apurtu dituzten konfiantzak apurtuta ere, eta gu, kanpo utzi gaituztelako, gure militantziak bilkidek horrela erabaki dutelako, gaur ezezko bozka emango digu hezkuntza lege honi. Eskerrik asko, Arrese jauna. Eusko Abertzaleak, Álvarez jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, legebiltzarburua. Euskal Herria Bilduren ardura ez da gehiengoak biltzea lege bat aurrera ateratzeko. Ez da gure ardura. Gobernuak lege proiektu bat ekarri zuen ona, eta berriz errepikatuko dut. Esan genuen, lege horrek bazuela nahikoa elementu eztabaida parlamentario bati ekiteko. Baina ez da, eztabaida parlamentariorik egon. Alderdi sozialistako kidea, bi aldiz jokatu duzuen modu berdinean, eta bai hezkuntza akordioko prozesuan, eta baita hezkuntza legearen prozesuan ere, zoritxarrez, ziurrenik, ezarete izan ezarte, esparte. Ezarete izan ezarte, esparte. Eta azkenengo momentuan, hezkuntza akordioan eta berriz dinot, bildarratza helburua eta ni, gara lekuko bakarrak, legebiltzar honetan. Hezkuntza akordioaren azken uneko gau hartan, pasillo hauetan, etorri zineten zuen beto batekin. Baina ziurrenik, garai hartan, hezkuntza akordioaren garai hartan, PNVek ez zuen zuen beharrik urrengo hauteskundetarako. Eta beraz, hizkuntz ereduak ez ziren agertu. Eta zuen betoa ez genuen onartu hezkuntza akordioan. Legearen prozesu guzti honetan, ezarete izan ezarte ezparte. Eta azkenengo momentuan, urriaren hiru hortan, zuen betoa jarri zenuten maiganean. Eta zoritxarrez, hezkuntza eztabaidatik kanpo dauden bestelako interesak lehenetsiz, alderdi jeltzaleak zuen betoa onartu zuen. Begira, badaude aldaketa batzuk hezkuntza akordiotik hezkuntza lege honetara, badaude. Eta edozeinek hartu dezala hezkuntza akordioa eta hartu dezala lege proiektua edo gaur bozkatuko den legea. Eta guk ez dugu zentratu eztabaida guztia hizkuntza ereduetan. Inundik inora, baina oso larria iruditzen zitzaigun. Oso larria iruditu zaigu hizkuntza ereduekin gertatu dena. Baina hizkuntza ereduekin, urriaren hiruan erroldatu bazten ere, erroldatu ziren zuzenketa horiek, publikoki ere esan dut, bai, publikoki, luz itakigrafos, hezkuntza akordioan bezala, guk guztia publiko izatea nahi genuelako, hezkuntza komunitateari zor diogulako. Guk ez dugu ezer pribatuan egin, dena nahi genuen publiko egin. Horregatik, publiko egin dugu gure jarrera etengabea, eta publiko egin dugu ere, publiko egin genuen ere, alderdi jeltzalearekin, irailaren 29an, lortu genuen adostasun zume bat hizkuntza ereduen inguruan. Baina urriaren 3an, ez zen gauzatu. Eta publiko egin dugu ere, zuei, alderdi sozialistari ere, zure bulegoan, San Jose legebiltzarkidea, zure bulegoan, eraman nizun proposamena. Ponentzian depositatu genuen gure azkenengo proposamena. Non esaten den, printzipio batzuk beteko, printzipioak beteko dituela eskola kontzertatuak. Eta orain ez ditu printzipio horiek bete behar, galdera bat botatzen dut hemen, hizkuntza ereduetatik aparte. Zer gertatzen da laikotasuna bermatzen ez duen ikastetxe batekin? Diru laguntza publikoak kenduko zaizkio? Printzipio horiek betetzen ez dituen ikastetxe batekin? Zer gertatuko da? B-bi maila hori lortzeko euskeraz eta gazteleraz, inungo implikazio horik ez badauka ikastetxe batek. Legeak hori ez du arautzen, baina txarrago. Legeak ez du mekanismorik ahalbidetzeko bidea egiten, definitu daitezen ondoren. Dena den, duela 30 urte bezala, lehen esan dudan bezala. Lege hau aukera galdu bada. Gure sistemak behar duen eraldaketa emateko. Eta ambiziorik gabeko lege bada, ze ponente batek esan zigun agerraldietan. Ate joka genuela Europako legerik aurreratuena lortzeko bidea. Baina ez da nahi izan legerik aurreratuena izan. Dena den, nahi edo ez, gure kontrako bozkarekin bada ere, duela 30 urte bezala, gaur Euskal Hezkuntzagintzak fase berri bat abiaraziko du. Eta guk aukera hau baliatzen jarraituko dugu.
legearen kontra bozkatuta ere. Orain arte bezala, hezkuntza akordioa oinarri, ikastetxez ikastetxe, klaustroz klaustro, herrietan, udaletan, toki guztietan jarraituko dugu euskal hezkuntza sistema publiko burujabearen eraikuntzan. Duela 30 urtetik ona egin dugun bezala. Denok garelako beharrezkoak lege hau egonda ere. Eta bukatzeko, bukatzen dut, legebiltzar burua, dramari gabe, baina eskerrak eman nahi nituzke gaurkoan ere. Eskerrak eman edizkiot Euskal Herria Bilduri, utzi didalako aurpegia jartzen prozesu guzti honetan, eta zintzoke dinot oso aberasgarria izan dela prozesu guztia, momentu gogorrak izan ditu, baina politikoki oso aberasgarriena izan da, eta ziurrenik ausartuko naiz esatera, biziko dudan aberasgarrienetakoa izan dela. Eta eskerrik asko ere, naiz eta onartuak izango ez diren, hezkuntza komunitateko kidei, gurekin etengabean interlokuzioa izan duten guzti hoiekin, ekarpen bat egin diotelako, edo nahi izan diotelako egin ekarpen bat lege honi. Eta eskerrik asko ere, EH Bilduko kide eta bilkide guztiei, beraien konfiantza emateagatik, eta nola ez, itxuan nigan sinestu duelako, Peio Txandian hori ere, eskerrak. Jarraituko dugu atzo bezala gaur, eta gaur bezala bihar, bultza euskal hezkuntza. Eskerrik asko.